Zu hori jotarrazea, hori jon, zertan ibiltzea bain, topera entrenatzen ibiltzea jendia, ez da? Bai, hoi da, montatu genuen hori joko atletismo kluba. Bai. Nire anaia Kamelziani eta Aitor Rubion artean. Vale. Bueno, pixkat izan zen, ez apustu, baina, bueno, mutilak ibiltzezian korrika. Bai. Eta, bueno, esan zien, neskak ez di animatuko, zebakizu pixka gehioko zaile kirolakin animatzia. Eta esan hilen, bai ez lortu jendia apuntatzea neskak. Zantzien, bueno, saiatu zaite da, neskak animatze baina, primeran. Ingenun gatzapeko talde horietako bat. Bai. Eta, bueno, jarri genuen hor tekstu antzeko bat, eta jarri genuen, bueno, nahi de uneskan atletismo taldia sortu. Bai. Eta animatzeana, geratuko gea egun hontan, herriko frontoien. Vale. Eta paten hasi zian, jendia inbitatzen, ginen 10, 15, 20, 40, 60, Ope! eta nahi ditu nion, zan nion, Kamel. Bakarrik ezin detela. Bai, 60 pertsona gaude taldian. Eta nahiek zantzian, hostiaz, gehiagi gea. Zan genuen, bueno, oan ja puntatu diala, ezin ez esan. Arrauna emateo, arrauna. Eta, bueno, hola zehaz izan pixkat neskan taldia. Umiak daude, heldua daude, eta, bueno, horri biltzegea burrukan. Eta bakoitza bere ritmotan. Bueno, eta adibidez, zerik eta jorratzen dituzu ez, atletismo gauza asko hartzeu, ez da? Ez dakit danetikan ikutzen dezuen, edo gehiago zentratzen zaten gauza batuta beste baina, edo nola... Oida, hemen bat ezpa kontutan eukierdeu zenekin aigan entrenatzen, orduan, bai egila dela aurrak, Bai. Pixka danetikan ikutze dugu, bai lasterketa motzak, luziak, saltuak, pixka eta ezkeren umiak jolasian ibiltzeko. Eta heldu kaldiz, oaingoz, bakarrik entrenatzeu da distantzi erdiko jendiakin, o distantzi luzia. Vale. Ez gaude espezializatuta esateagatik, esprinetan, edo baietan, edo beste modalitatetan. Eta adibidez, jendia juteanien entrenatzea, guain zeitezu, entrenatu bakarrik atletismo, norbaitek esateizu nahi dula, adibidez, entrenatu surfeako, entrenatu... Beste zozertako, ematen diozue... Adibidez, ja surfeako nahi dela preparatu... Ja profesional zuta? Oida, guk azkenen atletismo kluba sortu genuen, gaur egun 160 pertsona inguru gaude. 2018an sortu genuen. Eta, bueno, suerti hau lanai esker, azken jungea, eta bai egila dela, hori, oain, helburu bezala gure neskak dakae Balentziko maratoia, leizter izango dela. Eta pixkat hortan fokalizatuta gaude. Eta hor daude behintzat esan desun bezala ez guain Balentziko maratoia, o ez dakit nungo zea, daude proba batzuk beti gustatzen zaizuna zure taldekoak jutia, esatez, honea junin bergea, honeako prestatu biergea, o... Bidu, beti eukideu, gogo bat, juteko, kanpoko beste herrita, karrerak eta itea, azkenen gauza bategatikan, omiak, bestia, holana, hainbesteko jende daun taldetan zaila izatea, danak gehatzeko, fetxo bat jartzia. Baina bai guztauko litzaigukela, oaintxe justu taldekide bat eukideu Chicagoko maratoian, holako lasterketa bat, indana batea. Zaila izangoa, ez dakit, Nueva Yorkeko maratoira, o nunbaita jo. Hola, sosek, gelditzen zaizuna eta zea, hilo bai kontatzeko hietakoa, eta eronitzani hemen, da hoi nunda. Unginan danak, da bakizu ibili ginen bertan dena.